Potolo, mazke potolo, ze uste duk? Ni baino pixka bat handiagoa haizelako indartsuagoa haizela? Kontuz nirekin, eh? Ojo nirekin, eh? Ni supermirri nauk. Mirri eta Txiribiton, berriro al zabiltzate erronkan. Txiribitonen errua izan duk. Isilik biok, babolio parea. Bosta jola niri nork duen errua. Beti berdin, sagua eta katua dirudizue. Ni katua eta Txiribiton xagua, por cierto. Eta ni? I txakurra! Ez, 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 ni txakurra ez, ni tigrea. Eta zuek biok jan egingo zaituztet! Uau! Salto eta brinkoka zebilela alaiki, katu batek heldu zuen bere atzaparrarekin, ta ezin ihes egin. Katu zaharrak izanik indar franko handia, ez zuen askatu nahi xagutxo gaixoa, nahiz egin nigarra. Xagutxoak orduan eginik deiadarra, katuari esan zion txatxu eta zakarra, egingo dizut farra. Hau entzunez katua zen guztiz haserretu, xagua akabatzea zitzaion bururatu, eta zak altxatu. Istant hortaz xagua zen ondo baliatu, amen Jesus batean handik abiatu, ta horma txuloan sartu. Horma txulo barnean dago xagu gaixoa, ezin ahantz dezake gertatutakoa, a ze disgustoa. Txit ederrak izanik gauza urrutikoak, honek orain nahiago du gertuta bertakoa, bere horma txuloa. Zuek ba al dakizue Mirri eta Txiribiton noiz kantatzen duen kukuak? Bai noski. Noiz kantatzen du ba? Mundu guztia bezalaxe, bizarra kentzen duenean. Ez daukazue burutapen onik. Kukuak martxoko Andre Marietan Erromako eliza baten kanpandegian kantatu eta gero hona etortzen da urtero San Pedro egunez Erromara bueltatzeko. Horregatik esaten da kukuak maiatzean kantatzen duela. Kuku! Ez haserretu. Kukuak badu gainera zuen antza. Ez baitu kabirik egiten. Eta arraultzeak txantxangorriarenean jartzen ditu. Zein alferrontzi den? Badu bai zuen antza. Eta gainera, 7 urtez ikastolara joan, eta kuku esaten besterik ez zuen ikasi. Kukua kantatzen du maiatzean kuku. Gure mirri dagoen lekuan 11 istilu. Ojala txiribitonen antzera hitz egingo ez balu. Inguruko lagun guztiak zoratzen baititu. Eta zergatik, izurrunbiloengatik, geldi egon ezagatik, Trabeskeriengatik. Hiru Oiorkoko lagunak betiko txirribito eta txiribito. Kukua kantatzen du maiatzean kuku. Txirribiter bazatar horiek ezkero sinistu. Gu bion bihotz zabaltasuna ezin du konprenitu. Geure birtuteen erdiak txatxu honek balitu. Eta zergatik? Barne inbidiarengatik. Azal txuri horregatik, bekain luzearengatik. Hiru Oiorkoko lagunak betiko txirribito eta txiribito. Kukua kantatzen du maiatzean kuku. Mirri txiribiton pareak antzekorik ez du. Ispilu aurrean egin dute 11 eta piku ordu. Horregatik mila pusketan omen dute apurtu. Eta zergatik? Sudur gorri horiengatik. Tripatzar horregatik, zozo izateagatik. Hiru Oiorkoko lagunak betiko txirribito eta txiribito. Kukua kantatzen du maiatzean kuku. Edertasuna non dagoen ez duk ulertu. Poloko pinguinoen antzera aurpegia zuria du. Gu jende xano garelako matrailak gorritu. Eta zergatik? Merienda ederrengatik, bokadilloengatik, postre goxoengatik. Hiru Oiorkoko lagunak betiko txirribito eta txiribito. Zuek ba al dakizue aberei izena nork jartzen dien. Jabeak noski, Pintxori nork jarri zion ba. Ez dizuet hori esan nahi. Izen generikoak nork jarri. Kokodriloa, sugea, oreina eta abar. Ah, hori, ba, arrazoi, Txiribiton, beraiek aukeratu zuten, bakoitzak gustokoena. Ez, moxolo parea, ez. Adanek ezarri zizkien paradisuko atean. Ez nekian paradisuan aterik zegoenik? Bai, handia eta zerrailu gogor batez hornituta. Eta zertarako? Zuek bezalako kalamidadeak ez sartzeko! Paradisuko atean, abere denak batean, pozik zebiltzan beren izenak Adanengandik artzean. Paradisuko atean, abere denak batean. Ea orain kukurruku, zuk izena nola duzu. Esango dizut berehalaxe, oilarra esan didazu. Ondo dago kukurruku, zuk izena horrela duzu. Paradisuko atean, abere denak batean, pozik zebiltzan beren izenak Adanengandik artzean. Paradisuko atean, abere denak batean. Nola da berriz zurea, kurrin kurrinka nerea. Esango diot berehalaxe, Nerea jauna ordea. Ondo. Ondo dago jaun urdea, horrelaxe da zurea. Paradisuko atean, abere denak batean, pozik zebiltzan beren izenak Adanengandik hartzean. Paradisuko atean, abere denak batean. Eta zu lepo gizena, nola da zure izena? Esango diot bere halaxe, neri esan dit zezena. Ondo da lepo gizena, horrela da zure izena. Paradisuko atean, abere denak batean, pozik zebiltzan beren izenak Adanengandik hartzean. Paradisuko atean, abere denak batean. Esne eta dardun gurea, nola duzu zuk zeurea? Esango diot bere halaxe, begia da jauna nerea. Esne eta dardun gurea, horrela duzu zeurea. Paradisuko atean, abere denak batean, pozik zebiltzan beren izenak Adanengandik hartzean. Paradisuko atean, abere denak batean. Belarri luze mukitsu, ea zuk ba ote dakizun. Neri, ai, jauna, ahaztu egin zait barkatu. Ondo dago jaun mukitsu, astoa zara gaurtik zu. Paradisuko atean, abere denak batean, pozik zebiltzan beren izenak Adanengandik hartzean. Paradisuko atean, abere denak batean. Eskubiderik ez zeok, txiribiton. Inbidia zigutek munduko pailazorik ederrenak garelako. <laughs> Zer gertatzen mutilak honelako mutur beltzez jantzita ibiltzeko, eh? Hara nolako eskutitza bidali diguten, Txirri. Ja, erakutsi, erakutsi. Mirri eta Txiribiton, jaun agurgarriak, aspalditik bagenekien, oso tipo baldar, trakets eta narratsak zinetela. Baina egunetik egunera gero eta garbiago ikusten ari gara, zuen hizkera nahasia eta okerrez beteta dagoela. Batez ere, erdarakadaz beteta. Ikasi ondo euskaraz, bestela, Euskal Telebistatik alde egin eraziko dizuet. Ze iruditzen? Gogortxoa da, bai. Aizu, eta nor sinatzen du? Horazpian zeok. Ja, utzi, Euskal Telebistaren, atezainaren, lehengusuaren, koinatuaren, etxe ondokoaren, adiskide baten, ezagun batek. <laughs> Adarra jo dizuete. Esaten nion neure golkorako Txiribiton, guk hizkera xatarra eukitzia, faborez. Tira, txantxa bat izan arren, ez zaio arrazoia falta. Nik erakutsiko dizuet euskaraz hobeago egiten. Behin batez joan nintzen Montera. Behin batez joan nintzen Montera. Han ikusi nuen Montezen mendia. Lakrin krun ferimarirena, lakrin krun ferirun. Ega zebilela agertu zen pajaro. Ega zebilela agertu zen pajaro. Eta ulertu nuen pajaro txoria. Lakrin krun ferimarirena, lakrin krun ferirun. Hura zen gozoa, txoriaren trinoa. Hura zen gozoa, txoriaren trinoa. Laster jakin nuen trinozentzioa. Lakrin krun feri marirena, lakrin krun ferirun. Txio hark bazuen ederra melodia, Txio hark bazuen ederra melodia. Konturatu nintzen melodia doinua. Lakrin krun feri marirena, lakrin krun ferirun. Loak hartu ninduen, egon nintzen dromido. Loak hartu ninduen, egon nintzen dromido. Amets egin nuen dromido zen lotan. Lakrin krun feri marirena, lakrin krun ferirun. Esnatzerakoan txori desaparezido. Esnatzerakoan txori desaparezido. Desaparezido zen desagertua. Lakrin krun feri marirena, lakrin krun ferirun. Monteko pajaro txio eta doinua, ni dromido utzita desaparezituak. Izan zaiteztela ondo bedeinkatuak. Lakrin krun feri marirena, lakrin krun ferirun. Txirri, eta nor dela esan duk Toto Pintotxo hori? Toto Pintotxo txiribitonen lehengusu bat duk. Txiribitonen lehengusua? Bai, Mirri, lehengusu propioa. Ho, propioa, txiribitonena dela bakarrik orduan, ezta? Txiribiton haren jabea duk, ezta? Ez, txalburu, ez. Zuzeneko lehengusua dela esan nahi diat. Arraroa duk txiribitonek zuzeneko zerbait izatea, dena oker egiten dik. Ez hadi garratza izan, Mirri. Txiribitonek gauza asko egiten dik ondo. Nere laguna izatea, esate baterako. Eta bere lehengusu propioaren kanta hau guri erakustea. Euskal Herriko hau guztiek gurekin batera kanta dezaten. Toto Pintotxo ez da txantxua, bai dela arrunt despistatua. Iapa la birula birulero, iapa la birula birula, iapa la birula birulero, iapa la birula birula. Toto Pintotxo Bilbo aldera, zioan bada trenean. Horrela zioen kolkorako leihotik begiratzean. Toto Pintotxo ez da txantxua, bai dela arrunt despistatua. Iapa la birula birulero, iapa la birula birula, iapa la birula birulero, iapa la birula birula. Kanpoko posteak atzerantza, azkar xamar dabiltza bai. Bilboko buelta merke egiteko, poste gainean joango naiz. Toto Pintotxo ez da txantxua, bai dela arrunt despistatua. Iapa la birula birulero, iapa la birula birula, iapa la birula birulero, iapa la birula birula. Txartela eske etorri zaio trenetako inspektorea. Ez dizudala nirea emango, eros beste bat zuretzat. Toto Pintotxo ez da txantxua, bai dela arrunt despistatua. Iapa la birula birulero, iapa la birula birula, iapa la birula birulero, iapa la birula birula. Kartoitxo hau zulatu nahi duzu, hor dituzu argazkiak. Toto Pintotxo ezetz da ezetz, deitu dute polizia. Toto Pintotxo ez da txantxua, bai dela arrunt despistatua. Iapa la birula birulero, iapa la birula birula, iapa la birula birulero, iapa la birula birula. Bibotedun ertzain lodikote bat, etorri da instantean. Txapel gorriaz resfestarako, zabiltza San Ferminetan. Toto Pintotxo ez da txantxua, bai dela arrunt despistatua. Iapa la birula birulero, iapa la birula birula, iapa la birula birulero, iapa la birula birula. Ertzainak autoritate handiaz, atera dio karneta. Santutxo horri musu. birula birulero, iapala birula birula. Toto pintotxo zoaz etxera, hainbat lasterren hemendik. Honela jarraituz ez baitzera, ondo irtengo trenetik. Toto pintotxo ez da txantxua, bai dela arrunt despistatua. Iapala birula birulero, iapala birula birula, iapala birula birulero, iapala birula birula, iapa! Aizak txirri, gu beti farreix eta algaraz egon gaituk ezta? Gehienetan halaxe duk, bai. Baina batzutan ez al zaik tristura apurtxo bat bihotzean sartzen. Tristura? Bai, amona Martxel honek errieta egiten diguenean, edo gustatzen zaizkigun neskatitxoek gure lepo farre egiten digutenean, edo ez zekiat! Hemen xabelaren erdian ez al zaik inoiz zulo baten antzekoa gertatzen. Horixe, txiribiton, goxeak gaudenean bezalaxe. Hau parea. <laughs> Egia da beti ez dagoela parrandatan ibiltzerik. Bizitzan gauza serioak ere badira, eta noizbinka tristura ere agertu egiten da gure bihotzetan. Baina horrelako momentuetan oroi zaitezte gure esaldi kuttunaz. Une ilunaren negarrak ez dit itxaropena ohostuko. Horixe oso ongi! Behin edo behin pentsatzen baduzu munduan bakarrik zarela. Behin edo behin pentsatzen baduzu munduan bakarrik zarela. Ez sinistu, ene laguntxo, ez sinistu ene adiskide. Behin edo behin ikusten baduzu zelaian lore gorria. Behin edo behin ikusten baduzu zelaian lore gorria. Maite ezazu, ene laguntxo, maite ezazu ene adiskide. Iluntasun eta ez beharrean itota aurkitzen bazara. Iluntasun eta ez beharrean itota aurkitzen bazara. Ez izutu, ene laguntxo, argia etorriko da ta. Itsas gaiztoan dijoan txalupak isurtzen duen kemenaz. Itsas gaiztoan dijoan txalupak isurtzen duen kemenaz. Jarrai ezazu zeure bidean, jarrai ezazu ene laguna. Goizeko printzak nabaitu orduko sentitzen baduzu poza. Goizeko printzak nabaitu orduko sentitzen baduzu poza. Zabal zazu zeure bihotza, zabaldu egun berrira. Zabal zazu zeure bihotza, zabaldu egun berrira. Ea Mirri eta Txiribiton, zein da zuen ustez urtearen arorik ederrena? Ondo, Txiribiton, negua! Negua? Bai noski, egu berriak negua direlako eta oso bazkari eta afari handi eta ederrak ospatzen direlako. Harritzekoa, Txiribiton beti bere temarekin. Beno, eta neguaren ondoren, zein iruditzen zaizue ederrena? Dudarik ez, uda du zoragarriena. Uda zergatik? Zergatik galdetzen dik, Txiribiton? Hori edonork zekik, tontolo, udaran hondartzara joan gaitezkelako eta ikastolarik ez dugulako. Ongi, ongi. Eta udararen ondoren zein duzue gogokoen? Txiribiton eta biok bat getoztek honetan ere. Udazkena, euria aritzen duelako eta putzuetan plisti-plasta ibiltzen garelako. Ai, ama. Eta udaberria? Ba, hori kursi eta kanpo larroxentzat. Ederki ba, nik bakarrik kantatuko dut orduan udaberriaren kanta. Udaberriak bazter guztiak ditu ederki lorez janzten. Egun argia, zoragarria, era honetan direla hasten. Zelai handiak hintza bustiak, ederrak zaizkigula agertzen. Horma rubia, guri guria, lurretik ari direla saltzen. Angereziak gorri-gorriak, arbolak ohi dizkigu ematen. Hemen zoria, handik txikia, txioka ari dira kantatzen. Nekazariak guzti guztiak, pozaren pozez ohi dira aurkitzen. Gauza egokia, udaberria, dituelako mundura ekartzen. Hau duk marka, Txiribiton! <laughs> Txiribiton kampeon! Hi baino abilagorik ez zeok munduan. <laughs> Zertan da ba hain abil eta trebea Txiribiton? Eh? Ez al dakik. Ez ba? Orinala leporaino betetzen. Hara nolako kakapiloa egin duen. <laughs> Eta lurrin zoragarria. Baina zuek jota al zaudete. Ez al dakizue Euskal Herriko haurtxoentzat disko berri bat egiten ari garela, eh? Eta xe? Honelako kontuak ez direla aipatu behar. Ez ez? Ah, disko berria egin zitekek, ezta? Bai. Baita kaka zaharra ere! Viva kaka xarra! Kakakaleaz nator Errenteriatik, lau kuarto eman nituen egiteagatik. Rau, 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 ratataplau, rau, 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 ratataplau. Hau duk umorea, utzi alde batera euskaldun jendea. Horra bada osaba alegratu beti, kaka galanti egin dutela erretalodi. Rau, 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 ratataplau, rau, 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 ratataplau. Hau duk umorea, utzi alde batera euskaldun jendea. Gorputzetik libratzen hasi naiz bastante, ohetik jaiki eta orinala bete. Rau, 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 ratataplau, rau, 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 ratataplau. Hau duk umorea, utzi alde batera euskaldun jendea. Gure gazteak pozak erotu nahiean, ikusi dutelako kaka orinalean. Rau, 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 ratataplau, rau, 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 ratataplau. Hau duk umorea, utzi alde batera euskaldun jendea. Inon egiten bada hitz hauekin nazka, bere belarri biak itxitzea dauka. Rau, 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 ratataplau, rau, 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 ratataplau. Hau duk umorea,. eta biba kakazarra. Hau duk umorea, utzi alde batera, euskaldun jendea. Biba kakazarra! Entzun ondo Mirri eta Txiribiton. Orain ipuin polit bat kontatuko dizuet. Zeinen ederki biba txirri! <laughs> Hire laguntza beharko diat Mirri. Hi astoa izango haiz. Aiza txirri ez iseka egin neri, eh? Astoa hire koñata izango du. Saldegia Txiribiton. <laughs> Ez Mirri, ez sutu. Hik astoarena egin behar duela ipuinean esan nahi diat. Eta nik otsoarena. Ik otsoarena baino banpiroarena egin beharko nuke. <laughs> Tira, utzi lerdokeriak eta hasi gaitezen ipuinarekin. Asto zarra tuteratik, ardo gozoz kargaturik. Otso gaiztoak topatu du, oihan beltzean bakarrik. Oihan beltzean bakarrik. Agur, agur, otsoko, ongi etorri astako. Goiz ederra sortu zaigu ba, Ez zuretzat ala jainko. Ez zuretzat ala jainko. Baldin egarri baldin bazara, badut ardo gozo franko. Ez naiz ni ez egarri, sobera naiz berriz gosegi. Sobera naiz berriz gosegi. Hortxe goian hiru artalde, zakurrik ere ez dute. Haiengana doan harentzat, zikiro parea ba omen. Zikiro parea ba omen. Aukera tentagarria, ezin dut baina haraino joan. Oinean sartu zait arantza, ozta, nabil errenka. Ozta, nabil errenka. Hementxe da ermita, San Bartolome deritza. Gero janen banauzu ere, entzun egin behar dut meza. Entzun egin behar dut meza. Oi ze luze meza hori, erramu eguna dirudi. Atera ba azkar hortik, ez gosea pasaerazi. Ez gosea pasaerazi. Otso zarra gozia, sobera zaude gaizki hazia. Gero jango banauzu ere, badut eguneko bizia. Badut eguneko bizia. Asto zarra mokitsu, malezia asko dakizu. Baldin nik inoiz oihan beltzean harrapatzen bazaitut.